Vale. Bueno, arratsaldeon guztioi. Eta, bueno, hasi horretik, eskerrak eman nizkieke, IMH-koei, jardunaldi hauetan parte hartzeko gonbitea luzatzeagatik. Eta, bueno, besterik gabe, hasingo gea, bai. Robertok esaten zuen bezala, idazlagun aplikazioaz jardungo dugu hurrengo ordu erditxontan. Bai? Bueno. Sarrera moduan eta pixka bat kokatzeko esango nizueke idazlagun Eleka Ingeniaritza Linguistikoa enpresak sortutako aplikazioa dela. Eleka, batzuk ezagutuko duzue, Elhuyar taldeko enpresa da. Eta, irudian ikusten duzuen bezala, Elhuyar taldean hainbat jardunetan ibiltzen gara. Han eskuinetik hasten bagara, Elhuyar Fundazioan kokatzen baldin bagara, ikusten duzue, hiru alor edo lantzen direla. Batean, zientziaren komunikazioa lantzen da, eta bertan sortzen dira, Elhuyar aldizkaria, Norteko ferrokarrila, irratsaioa, Teknopolis ETV-ko programa, bertan landuko lirateke. Gero beste sail batean, edizioak lantzen dira, eta bertan gehien bat divulgazioarekin edo zientziarekin lotutako edukiak lantzen dira. Hirugarren hankatxoan, beran ikusten dugun hortan, hizkuntza zerbitzua ditugu, eta bertan itzulpen gintza, lexikografia, hiztegiak, eta ezaguna egingo zaizue, suposatzen dut, Elhuyar hiztegia adibidez, ez? Bertan lantzen da. Gero daukagu beste muturrera etorrita, Elhuyar aholkularitza, eta bertan, euskara planak, parte hartzea sustatzeko plangintzak, ekintzak, eta berdintasunaren inguruko proiektuak lantzen dira gehien bat, eta horta artean gelditu zait Eleka Ingeniaritza Linguistikoa, eta bertan gehien bat teknologiekin aritzen gara. Dena den talde osoan, amankomuna den ideia bat kokatuko genuke, izango litzateke hizkuntzaren ideia, guztietan lotu daitekena. Orduan, Elekan zentratzen bagara, Elekan zer egiten dugu? Hizkuntzak eta jakintzak kudeatzeko baliabideak eta zerbitzuak eskaintzen ditugu. Hori izango litzateke gure egiteko nagusia edo. Esan bezala, Elekan hori egiten dugu teknologiaren bidez. Eta teknologietan sartuta, ze nolako teknologia garatzen ditugu, eukiko genituzke zuzentzaileak, ortografiko eta estilo zuzentzaileak, gramatikala edo, xuxen, igual ezagutuko duzue, interneteko bilatzaileak egiten ditugu, hiztegiak formatu digitaletara ekartzen ditugu, fundazioan lantzen diren hiztegi horiek, mobiletarako adibidez. Itzulpen gintza laguntzeko sistemak ere lantzen ditugu, itzulpen memoriak ustiatzeko tresnak, aplikazioak, eta itzulpen automatikoan ere murgilituta gaude OpenTrad konsortzioaren bidez. Informazio erauzketan ere aritzen gara, eta horiek izango lirateke pixka bat Elekan lantzen ditugun hilo nagusiak edo. Orduan, urteetan, hildo horietan garatu ditugun teknologiak, bildu nahi izan ditugu idazlagun aplikazio honetan. Orduan, idazlagun zer da zehazki, euskaraz idatzi behar duen edozein profesionalei laguntzeko sortu dugun aplikazio bat. Gero ikusiko dugun bezala, idazlagun web aplikazioa da, ez dugu ezer instalatu behar gure ordenagailuan, nahikoa da interneteko konexio bat eukitzea eta nabigatzaile bat noski, tresnan sartu eta erabili ahal izateko. Hori hala izan da, zerbitzu hau 24 orduz erabili daiteke, egunero, edonundik, gaur egun, inkluso telefono mugikorretan ere, konsulta genezake idazlagun, edozein momentutan. Sistema eskalagarria da, hau da, tresna modulu ez osatuta dago, gero ikusiko dugun bezala, eta edozein momentutan modulu bat jarri, kendu, edo aldatzeko malgutasuna handia eskaintzen du. Eta modulo ezari garela,
moduluetan aurkitu ditzakegu, besteak beste, hiztegiak, gramatika, deklinabidea, datak eta orduak idaztea, itzulpen memorietan bilatzea, eta bar. Bai? Orduan, hori ikusiko dugu, hobeto tresnan bertan sartuta. Orduan, internetera joko dugu, bai? Ikusten duzen bezala, nabigatzaile bat ireki dut, eta idazlagun.eu helbidean sartzen bazarete, pantalla honetara iritsiko zarete. Hau interneten dago, publiko, eta edozein momentutan begiratzea daukazue. Orduan, horri honetan, aurkitu dezakezue batetik informazio orokorra, hemen idazlagun zer den azalpen txiki bat, aurkezpen bideo bat ere, hor daukazue, nahi badiozue norbaitei erakutsi edo, eleka zer den eta aurkezpen labur bat, tarifa batzuk, eta gurekin harremanetan jartzeko formulario bat. Orduan, horrez gain, hemen ikusten duzue, momentu honetan bi modulu ere, bistan dauzkazuela edozein momentutan erabiltzeko, probatzeko tresnara sartu gabe ere, dauzkagu bi modulu publiko jarrita. Kasu honetan, oraintxe dauzkaguna dira datak eta orduak nola idatzi, eta zenbakiak testuz idatzi. Orduan, idazlagunek laguntzen gaitu, gunero suertatzen diren zalantza txikiak ebazten. Adibidez, askotan gertatzen zaigu, data bat idatzi behar dugunean, zenbakiak nola deklinatzen diren, zalantzak izaten ditugula, koma behar dugun edo ez, Orduan, ikusten duzu olako formulario moduko batean, gaurko data jartzen badugu adibidez, eta ados sakatzen badugu, tresnak, ikusten duzu, oso bere alakoa dala emaitza ez da, klik bakarrean, esaten digula data idazteko ze modu ezberdin dauden. Hemen ikusten dugu, 2011ko azaroaren 17, 2011ko azaroaren 17, eta toki izena eransten badin badiogu, adibidez Donostia, 2011ko azaroaren 17, edo Donostian, 2011ko azaroaren 17. Batetik, ze modu dauden data idazteko, eta informazio gehiago nahiko bagenu, esteka horretan sakatzen badugu, eramango gaitu Euskaltzaindiaren araura, nun justo hortaz hitz egiten da. Klik egiten dugu hor, eta hemen ja egongo ginateke Euskaltzaindiaren webunean dagokion araua ikusten. Hori izango litzateke datak nola idatzi. Orduarekin bantzera, inoiz suertatzen zaigu bilera baten deialdia egitea edo, eta askotan minutuak eta nola deklinatu behar diren zalantza auki dezakegu. Orduan, imaginatu bilera baten deialdian egiten dugula 10 laurden gutxitarako, berdin, sartuko genuke zenbakiz jarri nahi dugun ordu hori, ados sakatu, eta hemen nahi batuko dizkigu zein dien orduak azaltzeko moduak. 10 laurden gutxi edo gutxiago, 10 laurden gutxiagotan, eta zenbakiz ematen baldin badugu berriz ere zenbakiak nola deklinatzen dian, mugatu singularrean ez da. Informazio gehiago nahi izan ezkero, berriz ere esteka eta Euskaltzaindiako arau konkretura juteko bidea. Eta hemen kanpoan daukagun beste bigarren modulu hau, zenbakiak testuz idatzi, izenak esaten duen bezala, hemen idatziko dugu edozein zenbaki, potoloak ere, eta, baldin bada, dezimal eta guzti, adosakatu eta berak bihurtuko du letrara. 4.689.794.718,94. Igual irudituko zaizue gutxitan egiten dugula, baina, oraindik ere badaude egoera batzu, lehiaketetan aurkezten garenean, batzutan kopurua idatzi behar dela zenbakiz eta letraz ez da, eta zenbakietan ere oso ohikoak diren zalantza batzuk ebazteko modu azkarra litzateke hau. Bera arduratzen da,
600 edo 600, bai, olako zalantza txiki horiek argitzen. Eta hemen beste moduluan bezala, informazio gehiago nahi izan ezkero, Euskaltzaindiako araura joateko esteka bat. Bai? Hau izango litzateke aurkezpen pantailan bistaratu dezakeguna. Eta orain erakutsiko dizuet, behin aplikazioan sartuta, ikusiko litzatekena, ikusten duzuen bezala, hemen ezkerrean menu bat daukagu, zuzenean modulu zehatz batera joateko, eta bestela modulu guztiak ditugu antolatuta bi zutabetan. Lehen aipatu dudan bezala, modulu bakoitza independientea da, orduan edozein momentutan eta bezeroak behar konkretu bat baldin badauka, bat kendu, beste berri bat jarri, moldagarria da. Horrez gain, ez da bakarrik moduluak jarri edo kendu, gero ikusiko dugu modulu batzuetan baliabideak ere integratzen direla, hau da, hiztegien moduluan adibidez, hainbat hiztegi edukiko ditugu, nola itzuli dute moduluan edukiko ditugu itzulpen memoriak horren atzean, eta baliabide horiek ere pertsonalizagarriak dira. Bezeroak baldin baditu itzulpen memoriak, bere memoriak kargatuko genituzke, baldin badauko zuen erakundean terminologia zerrendaren bat, edo glosarioren bat, baita posible litzateke bertan txertatzea. Orduan, hemen lehenengo ikusten dugun modulu bat da aditzen jokatzea, eta bere izenak esaten duen bezala, aditzak jokatzeko tokia izango litzateke. Modulu hau erabiltzeko 3 modu ezberdin daude. Bat izango litzateke aditz trinkoak sortzeko aukera, orduan laukitxo hori aktibatzen badugu, hemen aktibatzen zaigu zerrenda hori, eta horra aurkituko dugu aditz trinkoen zerrenda bat. Orduan, bertan daukagu aukeratzea zein aditz jokatu nahi dugun, demagun esan aukeratzen dugula, eta zein pertsona modutan. Adibidez, nik, ura, modu denbora guztietan, ze forma sortzen diren. Motelu egin zaigu hau. Konexiorik gabe gelditu garen bapatean. Ari da, baina oso motel. Halako batean, hemen beran irekitzen zaizkigu emaitza posibleak. Hau da, esan aditz trinkoa, nik ura pertsona eta modu denbora guztietan, ze forma sortzen dituen. Subjuntibozko baldintza orainaldian diot, nioen, nio, niokeen, nioke, horiek izango lirateke batuerazko formak, hemen ikusten duzu bizkaieraz ere forma konsultatzeko modua sartu dugula, ze pasa den urtean aurkeztu genuen bizkaierarako xuxena, zuzentzaile ortografikoa, eta orduan bizkaierazko aditzak landu genituenez, hemen ere txertatu egin ditugu. Hau izango litzateke, esan bezala, aditzen jokatzea konsultatzeko modutako bat, aditz trinkoak sortzea. Laukitxo hau kenduko bagenu, orduan laguntzaileak sortuko genituzke. Demagun, nik, ari, ura, pertsona kombinazio horrekin, diezaio da, diezaioket, diezaiot, dioket, niezaio, niezaioke, sortuko lituzke posible diren forma guztiak. Berdin egin genezake bizkaieraz, esaten nuen bezala, eta hemen neutxat, daitxodan, neion, holako formak sortuko lirateke. Eta hirugarren modu bat ere badaukagu hemen konsultak egiteko, eta izango litzateke adizkia aztertzea.
Hemen zuzenean guk idatziko genuke ze forma aztertu nahi dugun, ezta? Geniezaiokeen adibidez bilatuko banu. Berak esango liguke, baudala baturazko forma bat, gukari ura gukari, eta alezko lehenaldi urruna moduan dela, bai? Eta, bueno, hemen ere aztertu genitzake zalantza sortzen diguten formak, ez? Adibidez, jendea euskaraz ikasten nahi danean, batzutan egiten ditugulako akats, ez? Batzuk, nire 6 urteko semeak esango lukeen bezala, genekigun, ez? Oitako forma bat. Genekigun jartzen badugu. Idazlagunek esango lizuke genekigun forma ez dela existitzen. Bai? Horiek lirateke adizen jokatzea moduluko bilaketak. Genekien esan beharrean ez, genekigun ez dago onartuta. Euskaltzaindiaren arabera ez dago onartuta. Bai? Pantalla nagusira bueltatuta, hemen datak eta orduak nola idatzi, lehen ikusi dugu kanpoan. Antzeko adizen jokatzearen antzerako beste modulo badaukagu, deklinabidearentzat. Bai? Deklinabide modulo honetan, idatziko genuke edozein izen, eta ze kasu eta ze mugatasun nahi dugun aztertu, edo nik egin dudan bezala, hitz jakin baten forma guztia. Memoria batean egongo lirateke lotuta, adibidez, gaztelaniazko esaldi honi dagokio euskarazko esaldi hau. Edo kontrakoa, euskarazko honi dagokio gaztelaniazko hau, bai? Daukagu iturburu esaldi bat eta bere xede hizkuntzako ordaina, baino nolabait lotuta, bai? Orduan, itzulpen memoria batean biltzen ditugu itzulpenak modu horretan, normalean esaldi mailan, eta modulo honen atzean jartzen ditugu baliabide horiek, bai? Orduan, erabilera adibideen kasuan, dauzkagu itzulpen memoriak honen atzean, baino bilaketa elebakarra da, bai? Adibidez, hemen euskaraz bilatuko dut, eta demagun, zalantza daukadala, mintzatu naiz edo mintzatu dut esan beharrote dan, bai? Orduan, mintzatu idatziko nuke, eta kasu honetan daukagu demo honetan ibateko itzulpen memoriaren zati bat, interneten publiko dagoen memoria horrena, eta bertan ikusiko genuke bilatutako hitz hori testu inguruan. Hemen ikusiko genuke elkarrekiko harremanaz mintzatu gara, hitz hori nola erabiltzen den testu inguru natural batean edo, ez? Esan bezala, hemen edozein itzulpen memoria txertatu dezakegu, gu normalean interneten publiko daudenak txertatuko ditugu defektuz, eta norbaitek eskatzen badigu, bertan txertatu genitzake erakundeko datuak. Orduan, erabilera adibideak honetan, hori izan lizteke ez da, ikustea, hitza, testu inguruan, eta ikusteko nola erabiltzen den. Gero daukagu estekak modulu hau, eta hemen erakundearentzat interesgarriak izan daitezken baliabideetara joateko bidea jartzen dira. Bere izenak esaten duen bezala estekak jarriko genituzke, eta etiketa bidez sailkatu daitezke baliabide horiek. Zuen erakundean idazlagun jarri nahiko bazenute eta nahi baduzue balin badaukazue berrien buletinen bat edo interesatzen baldin bazaizue zuen lankidea jotzea ez dakit nora informazioa irakurtzera, hemen jarri genitzake esteka horiek eta gonbidatu edo jendea horietara jotzeko.
Gero daukagu gramatika modulua, eta bueno, hemen saiatuko ginateke bazten, gramatikarekin lotutako zalantzak, bai? Hemen ikusten duzuen bezala, hainbat baliabide daude lotuta modulo honekin, aberen eduki batzuk, Jaurlaritzaren hezkuntza sailaren kalkokerrak hori, bai? Hau ere moldagarria litzateke, hau da zerbait gehitu nahiko bazenute, hemen ere txertatu litezke gauza berriak. Eta hemen adibidez, marratxoa, ez? Noiz erabili marratxoa, hitzelkarketan. Zalantza hori baldin badaukagu, hemen idatziko genuke zer nahi dugun aurkitu beko baliabide hauetan, bilatu sakatuko genuke, eta adibidez kasu honetan bideratzen gaitu aberen eduki honetara, marratxoaz hitz egiten duen toki zehatzera. Orduan hemen klikatu eta eduki horretara joango ginateke zuzenean. Hori izango litzateke gramatika. Gero hemen ikusten duzue, hiztegi batuan, bilaketak egiteko modua ere badagoela. Harremanetarako modulu honetan, iradokizunak edo jasotzeko modua eskaintzen dugu, kasuren batean, erakunde handi batean jartzen baduzu tresna hau, batzutan gertatzen dira erabiltzaileen gandik, proposamena jasotzea, nola ez duzu hau gehitzen, ez dakit zertarako dagoen hau, orduan iradokizun horiek bideratzeko harremanetarako modulu hau erabiliko genuke. Gero hiztegien modulua daukagu, eta bertan defektu zazkagu txertatuta, Elhuyar taldean sortutako hiztegiak, eta hemen hizkuntza aukeratu, eta adibidez etxe bilatu nahiko banu, bilatu nezakeen aldi berean hainbat hiztegietan, eta emaitza bat, frantsesa. Ikusiko nuke hainbat hiztegietako emaitza bateratua, eta hemen azpisarrerak edo lexiak. Eta, kasu honetan ere, defektu zazkagu jarri eta Elhuyar taldeko hiztegiak, baino euskal termera jotzeko esteka bat ere jarri genezake, eta hori ere moldagarria litzateke. Itzultzaile automatikoak txertatzeko ere beste modulo bat jarri dugu, eta hemen nahiko bat zenute OpenTrad probatu, bertan klik egin, eta opentrad.comera jongo zinatekete. Nola itzuli dute, hau da, erabilera adibideak moduluaren antzeko zerbait, baina kasu honetan itzulpen memoria daude honen atzean, baina hemen ikusiko genukela jatorrizkoa eta itzulpena. Hemen euskaraz erreztasun gutxiago dutenen kasurako adibidez, bilaketa gaztelaniaz egin daiteke eta ikusiko genuke hitz hori euskaraz nola ematen den. Adibidez, gestión, idazten badugu, ikusiko genuke itzulpen unitate mailan deitzen duguna, itzulpen memoriatako lerro bakoitza, itzulpen unitate bat litzateke, orduan esaldi bat bere ordainarekin, bata bestearen ondoan, orduan goiko esaldi honetan edukiko genuke gestion hori nola itzuli dan bilatzeko aukera. Eta erabilera adibideetan bezala testu inguruan edo, esaldi mailan. Zenbakiak testu idatzi ere lehen ikusi dugu, sarrera horrian. Gero zalane daukagu, eta hemen dudamudaren antzeko zerbait izango litzateke, suposatzen dut dudamuda ezagutzen duzuela. Azkenean, zalantzak ebazteko galera erantzunen datu base bat izango litzateke, bertan kargatuta ditugu Elhuyarren sortutako datu base bat, eta ideia litzateke erabiltzaile batek zalantza bat daukanean, lehenengo ona jotzea ikusteko ea lehendik beste norbaitek zalantza bera eduki duen eta ebatzi dut ez daion ikusteko. Orduan, adibidez, zalantza baldin badaukat, termino informatiko batekin adibidez,
bari megabait hori nola deklinatu beharrote dan jakin nahi badut, kasualidadez, erantzun da bali dago galera hori, hemen ikusiko nuke beste norbaitei erantzundako azalpena. Entxe aktibatuta, orduan informazio nahiko bazenute, hilabeteko probaldia doan eskatzeko aukera daukazue, eta urtarrilako 31 baino lehen kontratatuz gero, deskontu txiki bat ere egingo genizueke. Bai, eta edozein gauza, hor dauzkazue gure helbidea, telefonoa, eta han izango dituzue prest edozein zalantza argitzeko.